Cebek Bizkaiko patronalaren egoitzaren aurrean elkarretaratzea egin dute gaurkoan Bizkaiko zaharren egoitzetako langileek. Eskaria zuzenean patronalari negoziazio mahaian daraman jarrera erabat alda dezan. Dareioia bost mai negoziaketak eta patronalak ez dago prest konbenio hori sinatzeko. Esan gaitxue reforma laboral guztia nahi dabela sartun konbenioan eta gu ez goz prest eta helak ez dau sinatuko inundik inora bezolako konbenio bat. Bizkaiko adinekoen egoitzetako azken hitzarmenak hobekuntza nabarmena ekarri zien 4.000-tik gora langileei. Baina oraingo honetan ela sindikatuak adierazi duenez, Cebek patronala atzera egin nahian dabil langileen lan baldintzetan. Lan erreformen klausura atzerakoi guztiak aplikatzeko nahia iragarri baitu. Eske guk eskatzen dugu, bai soldata, bai lizentziak eta negoziatu egin behar dizela, baina eurak esaten gaitxue eura nahi dabela sartu bai ultratibitatea konbenioan, bai deskuege konbeniokoa bai, eta klausulas de aplikazion eta abar. Guk horrez goz pres. Guk esan dugu, lehenengo eta bidarren behar dela reforma guztiak kendu konbeniotik, eta gero negoziatuko dugula beste guztia. Eta eurak ez dago espres. Elkarretaratzean gogora ekarri nahi izan dute Bizkaiko Foru Aldundiak erakunde adierazpen baten bidez, emakume langileen lan baldintzak mantentzera eta hobetzera deitu zuela. Eta horrela izanik, elatik patronalaren borondate falta salatu dute agindu hori jarraitzeko orduan. Entzabe adierazpen bat, eskatzen, bertoko konbenioa, Bizkaiko egoitzetako konbenioa mantenidu behar dela, eta eura prez egongo zinila, bai klausula bat sartzeko kontratazioan, esaten ez da bena betetzen Bizkaiko konbenioa, ez da bela eukiko konzertazioan oiak zarra sartzeko. Gauzak horrela, sindikatuak mobilizazioak bultzatuko dituela jakinarazi du lan baldintza duinagoak lortu arte.